dakit nola eskerrak eman, oin nere ongile maiteak, nere lurrera behar nau beraman, gaur zuen borondateak. Ez dakit nola eskerrak eman, oin nere ongile maiteak, nere lurrera behar nau beraman, gaur zuen borondateak. Egin dezute zer obra ona, aberatxeta pobreak, horra kumplitu agintzen duana, Jesu Kristoren legea. Horra kumplitu agintzen duana, Jesu Kristoren legea. Biotzoneko jaunak badira, lista dutena edertzen, zorioneko nere zartzera, oin nola duten honratzen. Biotzoneko jaunak badira, lista dutena edertzen, zorioneko nere zartzera, oin nola duten honratzen. Munduan bada zorionean, andre honak du egiten, gizonak izar hoietan, zerua dugu ikusten. Gizonak